zuei gonbitagatik. Zein da zure aldartea pandemiaren bigarren olatu honetan? Bueno, irribarre egin dezu. Bai, pixkat umore sartzen saiatzen ari gara. Eta, bueno, ez dakit, eustea da pixkat ateratzen zaidan hitza. Ez dago beste ezin da gauza askorik egin, eta bueno, pixkat eutxi eta aldena egin, aldugun moduan, eta gehiagi frustratu gabe. Saiatzen, burua behintzat osasuntxu mantentzen, aldena egin. 2000 aretoan gaude, Gasteiz hiriburuan, eta ez nola nahiko aretoa zuentzako, izan ere udaberriaren amaiera horretan, pandemiaren konfinamenduaren aste gogor horietan, nola baitzuke edabide batean deskribatu zen duen zanel mendi gainin batea iristea bezala, ez? O desertu igaro eta gero iristea bezala, hemen emanaldi bat eskaini zenuten streaming bidez, 2000 aretotik. Zer nolako oroitzapena duzu emanaldi hartatik? Oso oroitzapen ona, ez dakit. Igual ez da denbora nahiko pasa ere, ikusteko garai hau guztia. Perspektibarekin, ez? Bai. Hainbeste gauza arraro izan dira edo ezoiko gure bizitzetan, baina ura izan zen akuilu bat, ezin genuen ensaiatu ere, ze gure lokalan ensaiatzen dugun lokala presentatua zegoen, ezin zen joan, ara. Eta 2000ek eskaini zigun aukera hemen ensaiatzeko, orain zeritago den leku honetan, bananduta eta bar, eta baliabide teknikoekin eta borobildu genuen streaming bidezko kontzertu horrekin, eta izan zen pixkat aktibidadera itzultzea, berriz ere musikari sentitzea, talde osoa jotzen, eta ez dakit, bai izan zen... Zentzu hartzen du da denak berriro, ez nola baita esaten. Hau zen, honengatik egiten genuen. Eta txute bat izan zen momentu hortan, gero udan ere jo izan ditugu kontzertu batzuk, berezia denak, zaindu zen tarteak eta jendea maskarekin. Diferenteak, baina gero era jo genituen beste batzuk ere, bai? Baina lehenengo gura, izan zen hori pixkat berriz ere musikari sentitzea. Eta gainera kantu berri bi eskaintzeko aukera baliatu zenuten. Melomanoentzat ze izen burute bi kantu horiek? Dira Oasia eta Gorputzadar mamua. Eta bai, estrenatu genituen, buruan geneukan prestatzea single moduko bat, moztu zigune guztia pandemiak, eta baliatu genuen 2000 ensaiatzeko aukera hori, etxean neuzkan bi kantu horiek pixkat taldearekin lantzeko eta estrenatzeko kontzertu hartan, eta gerora jotzen ari gara, orain kontzertuetan eta grabatuak ditugu. Alegia, streamingak ez dituela eramango, ez? Nunbaitean grabatuko dituzue eta entzun ahal izango dira. Bai. Berezia izango dira bi kantoiek denboraren poderioz, ez? Behar badazu gogoratuko dituzu, ezakit jendea, baina zuk bai garaia honekin, ez? Bai, eta hitzetan, musikak eginak edo erdi eginak nituen, segia esan nire kasuan ez dut sentitu inspirazio berezirik, itxialdian edo gerora ere, musika aldetik, baina letra aldetik bai atera zaizkit gauza batzuk eta kantu horietan... Agertu dira? Bai, ez horrela, baina bai, nahiko ageriko, hor badago eragina garai honena, ze letrak beti uste ditut bukaerarako eta horiek bai direla itxialdi garaian idatziak, hitzak, eta nabaritzen da. Eta lehenengo hitz horiek zer dira? Spanglisha edo zer izaten da? Bai, melodia izaten dut erdi lotua, zu biozuna Spanglish edo ez dakit euskara... Euskanglish? Bai, holako fonema batzuk, eta gero horren gainean eraikitzen dut, asko aldatzen dira gero melodiak, nahiko obsesiboa naiz gainera sonoridadeekin eta bokalekin, eta ze bokal egon behar duen hor, eta baina bukaerarako usten dut hitzen kontua. Batzuetan buruko min izatera iritsi da? Bai. Eta gero eta garrantzia gehiago ematen diet hitzei. Eta esan dut bukaerarako usten ditu dela, ez garrantzia gutxiago dutelako, baizik eta alrebez.
gehiago ja kantua badaukadanean ondo landu ahal izateko eta egiten ditudanak, noiz bai gertatu izan zait, igual hitz bat eduki, gero kantua aldatu musika aldetik eta hitza ja ez dit enkajatzen beste zerbait, orduan orain ondo izten dute kantua eta melodia eta gero Eta zerikusia dauka behar bada esperientziarekin, adinarekin, hasieraten igual ausartagoa zea zenbait gauza besteko eta gero ja hori gehiago zeintzen da. Nik uste baietz, hasieran nion igual, beti eman izan diet garrantzia, Ba igual balio zidan gauza gehiago balio zidan eta orain oso gauza gutxi balio dit. Ni gustora geratzeko ez dut esaten denik ez dakit zer edo gauza izugarri bat, baina ni gustora geratu behar naiz eta kostatzen zait gustora geratzea. Mila zaretoan gaudela, talde askoren artean nik hemen bereziki gogoratzen dut anestesia taldea ikusi nuen garaian. Makina bidar ikusi dut, baina taldeun bat hemen ikustea plazer handia da. Eta behar bada, musika, anestesianen oso zaletuak ez dianak behar badu ulertuko dute metal eta soinua dala, baina oso sonido propioa dute. Eta oso sonido ona, eta olakoak, olako toki itxi eta mugatu batean gozamen hutsa da. Zuk ze kontzertu gogoratzen duzu hemen, bereziki? Bai, kontzertu asko ikusi ditut hemen. Ez dakit, adibidez, igual izan zelako lehenengo kontzertuetakoa, igual areto... Jimmy Jassen ikusi nuen lehenengo, igual, bai. Unibertsitate garaian, Iruñatik unibertsitatera etorri hona, ikasle garaian, eta gainera, kasi ziur nago, berak baieztatu beharko luke, baina Joseba Balestenarekin etorri ginen biok, orain taldekide dudana, etorri ginen biok ona ikustera Snapcase, hardcore talde estatu batuar bat, ni oso metalean sartua nengoen, eta beste soinu bat zen, eta asko gustatu zitzaidan, eta gero ja hemen kontzertu asko ikusitakoa naiz, eta askotan erabiltzen dugu Gasteizko melomanoen artean, igual festival baten ikusten duzu taldea, eta esaten duzu, horiek Jimmy Jassen ikustea izango zen la hostia. Osea, hau da, guretzako hemen ikusi nahiko benituzke talde guztia. Gure temploa edo, temploa, katedrala edo, jaialdi handitan ere, askotan komentatzen da, toki handi batean ez talde asko nekatuta zaude eta behar hemen bi hiru taldeko jaialdi bat, espeziala izan daiteke, ez da. Edo hori da adinen kontua. Ez dakit, gero, askotan hitz egiten dugu ere, nik nire pentsamenduan kantuak egiten ditudanean eta imaginatzen dudanean diskoa ateratzea eta gero aurkeztea, beti ikusten neure burua diskoa aurkezten horrelako aretoetan. Edo honetan, edo Zeantzokian Bilbon, edo... Ez dut ikusten, gero jotzen dugu, aire librean edo jaialdietan, baina inkontzienteki joaten naiz ona. Orduan, nik uste horrek ere eragina duela, gero ze musika konposatzen duzun, ze ari zara inguru baterako soinu banda sortu nahian. Ez dituzu koroak eta prestatzen nola egiteko eta horlakoak ez. Bai, edo ez du antzagarria izan behar, edo ez dakit. Entzungarria ez bereziki. Bai. Niko gogoan dut ere, Jengo Muguruzari behin elkarrizketa egin nionean eta nola esate zuen, areto taberna batean ondo funtzionatzen duen talde batek, txikian ondo erantzuten duen talde batek, areto handi baten arazorik gabe izanen dezake arrakasta berdinaz. Eta aldiz, areto handi batean, baliabide tekniko guztiekin jo dezakeen talde trakets batek ez du salbatzen azpiegitura handi bat edo ez. Bai, horretatik ere badago. Bai, zenbat eta gehiago behar, gero hori kentzen badizute, ez dakit argi jokoak, showa eta gero hori kendu ezkero ez bada benetan ezer geratzen, betikoa ez kantuekin ere hori aipatzen da, ez? Gitarra akustiko batekin eta hotsarekin edo piano eta hotsarekin ez badu funtzionatzen kantuak, naiz eta asko produzitu, nik uste talde batekin gauza bera, ez? Naiz eta inguruan gauza asko jarri ez badago benetan zerbait edo ez badaude kantu batzuk eta musikari batzuk, nekez salbatu daiteke hori. Aipatu duzu hasieran udan emanaldi bako batzuk eskaini dituzue. Zer nolako sensazioa da, ez dakite orduan jende aurrean zeon jendea maskaria musukoarekin zeon edo ez, baina distantziak eta ongo zian,
Jende eserita. Nola nahi ere jendearen aurrean jotzea ja bada zerbait, Bai, ez? bai. Ez da berdina streaming bat, entxegu bat, beti naiz eta 10 izan, jendearen aurrean jotzeak badu beste. Beste gauza bada. Bai. Eta streamingarena, egin genuen, eta pozik, baina, ez dakit, hori baldin bada etorkizuna, jendearen aurrean jotzea beste gauza bada. Ikusi, sentitu, ez. Naiz eta oso arraroa zen, gehienak edo denak, maskarekin zegoen jendea, eta galtzen duzu espresibidade guztia, eserita gainera, mugitu gabe, begiak bakarrik ikusten ziren, eta halere, zeuden momentu batzuk, espresatzen zuela jendeak zerbait, ez dakit altxatuz, edo, eta ziren momentu oso, bale, bizirik daude guztiak, eta bai. Eta gero hurbiltzen zitzaigun jendea esateko, eskez genekien oio egin, altxatu, nola jokatu, dena, eta hain berria eta ezberdina dan dena, ez. Bai, eta horren zera gaude ere gu arduratxo izateko, eta gauzak ondo egiteko, eta jendeak, gozatzen ari naiz edo, baina, arraroa alde hortan. Musikarientzat mundu hori da, oso mundu arraroa geratzen ari zaigu, ez? Zakit, hibernazioa, kantua idatzi eta berri idazteko garaia dan. Norbaitek esango zizuen hori ere, edo... Bai, ez fiat, hori aipatu baina egia da, ez dakit, hilabete batzuk itxura guztien arabera hibernatzen pasa beharko ditugu zuzeneko musikari. Bai, denbora luzez. Eta soka berean gainera, irribarre batekin hasi dezu elkarrizketa, baina soka berean datoz ere teknikari asko. Bai. Arte eta kulturaren munduan dagoen, orain bezala hemen teknikari batzuk daude lanean, eta kultur jarduretan musika eremuan, badira batzuk bere lantxoak egiten dituztenak, eta 3-4 lantxo ezberdinekin soldata atzatzen dute, eta horietako bada batzuekin kontzertuetara handikona joatea, eta horien panorama oso iluna da. Oso kolpelatza da. Batez ere hori, zuzenekoetatik eta jendaurrekoetatik bizi garelako, nik neure kasuan badut beste irratiko saioarekin, badut beste diru iturri bat edo ogibide modu bat, baina bestela oso ilun eta inguruan baitugu lagunak eta hori taldekideak, teknikariak, hori oso latz ari direnak pasatzen, ez dagolako modurik. Zure ogibidea egin izateko. Eta aurretik ere nahiko prekarizatua zegoen, nahiko lurperatua eta oso modu, ez dakit, hori oso underground egiten zen dena, eta klaro, orain ezin duzunean hori ere egin. Zaildu egiten da dena. Eta bestaldean ere badira 2019an, 2020aren hasieran disko argitaratu, ilusioz aurkezpen emanaldiak prestatu, antolatu, eta bapatean hori dena erortzen da. Niri burura etortzen zaidu Eskakitan taldea, edo Lier bezalako taldeako ambizioz, ekoizle eta guzti, oso ekoizpen landuak, mamitsuak, eta hor bertan bera, eten ala beharrez edo nahita ez, eten behar izatea ez, hori bai ekonomikoki, baina artistikoki ere kolpe handia da ez. Hori izan behar da, ez dakit, niri gainera Liberekin itxialdia hasi eta berehala ateraz ditzaigun lehenengo pentsamendua izan zen, pentsatu dena oskol diskoa, ari ginen erori zitzaigula Udaberriko kontzertu guztiak erori zitzaizkigula, eta udazkenekoak, eta halako baten esan genuen, pentsatu hau gertatzen zaigula disko atera eta segidan. Eta batzueri gertatu zaie, eta izango ez dut beren azaletan jarri nahi, da apustua, ekonomikoa, ilusioa, egin duzun lan guztia, eta bai, diskoa hor dago eta horrengo da betiko, baina ez aurkeztu alizatea, eta edo handik urte eta pikora berriz ere kantu horiek aurkeztu beharra, ze aldarte, ze gorputzaldi duzun ja, bai,
Hortaldean ez tabaidatu beharko da, zer egin, disko hau defendatzen jarraitu, eta era berean gauza da musikariaren denbora edo artistaren denbora, eta ez da entzularen denbora, baina diskoa kalera atea deneako, nola izuek diskoa mamitu, atera dezue, eta behar bat burua beste, ez, dena euskal aurkezten zabiltzatea, baina bai zarete kantu berrik egiten, orduan, hor da lakoeten aldi bat, hankaz gora jartzen duena dinamika guztia. Bai. Gu harrapatu gaitu, hori, dena euskolen bira amaieran, eta hori, asmoa genuen aretoetan bukatzeko, eta areto honetan bukatzeko, baina, dena aldrebestuta dago, eta ez dakit nola egingo dugun. Zerbait egingo dugu bukaera bat ixteko zikloa, baina ez dakigu nola. Deno nahi dugu loraldi bat egotea udaberrian, eta eraberan hilabeteak oso azkar pasatzen dira, 6 hilabete dira mundu bat izan da, baina behar bada atzo bezala gaude gauza batzuetarako, ez? Batez ere kulturgintzan eta holako gauzetan aurrera ateratzeko, panorama nahiko iluna, dirudi. Bai, udaberrira begira ere, diozu. Martxo honetan, ezakit, espero dugu aldatzea. Bai. Ez dakit, gero arazoak egongo dira udaberrian programazio guztiak sartzeko ere bai, aretoetako jendearekin hitz egin da ere, bira asko atzeratu egin dira, baina gero aurkezpenak nola egiten diren, disko berriak egongo dira, baina zarrak oraindik aurkeztu gabe zuzenekoetan. Gero ikusi beharko da jendearen erantzuna ere, hor zen beldurra ere ongo da, ez? Bai. Bueno, nik zerbait... Aldarte honari utzi nahi zen. Bai, zerbait irakatsi baditu honek da, ezin dugula, kasu honetan ezin dela horrela luzera gehiegi pentsatu ere, astez aste, hilabeterik hilabete aldatzen da dena, eta ari ginen sartzen gaina dinamika batean, eduki bartzen nuena, ari ginen lotzen kontzertuak urtebetera egiteko. Osea, diskoa grabatu baino lehen urtebete beranduago egingo duzun kontzertu hori aurkezpenekoa, ze bestela kentzen didate fetxa, eta igual ari ginen sartzen dinamika batzuetan ere pixka eta arriskutsuak. Baina bai, honek erakusten du, hori aldatu daitekeela eta egun batetik bestera, eta bai ibili beharko gara horrela, pixkat ikusten nola datozen gauzak. Egun naizen nola sortzaile ezberdinekin badagoelako debate bat, ea garai hau aproposadan sormenerako, ez den batzuentzat ez dago gandu petxiri egin niola elkarrizketa eta petxik esaten beren eta garai hau ez dela gauza honik aterako bere barrutik ez sortzerako. Beste batzuk adibidez, nahita ez denbora eukita eta aukera izan da, behintzat musika egiten sakontzeko aukera da. Nun kokatzen da Jon Basaguren? Nik aprobetxatu dut denbora gauza, esan teknikoagoak edo egiteko, hau da, igual baneuzkan ideia pare bat eta horiei forma bateko, maketatzeko, hitzak osatzeko, ze asko egiten dut punteak hartu edo esaldiak apuntatu mobilean eta gero horri forma eman eta kanta bilakatu. Hori bai egin ahal izan dut pare bat kanturekin eta besteren ideiaren bat ere hor gelditu dena. Baina benetan gogo eduki zerbait berria sortzeko kantu bat, gitarra hartzeko eta ez dit eskatu gorputzak. Osea, izan da gehiago beste alderdi hori niretzako mekanikoagoa dena edo dena hori artisauagoa edo, baina kantua sortzearena horregon bueltaka gitarrarekin eta ber melodia bat etortzen zaizun edo harrapatzen duzun edo hori ez zait atera. Bueno, Gasteizera bueltatuko gara, Gipuzkoatik gatozen ontzako bada hiri kutxun bat, gizarte mugimendua, kulturgintza aldetik ikusten dugu behar bada, beti goko dugu ez duguna, behar bada igual horregatik. Zein da zuk barruan daramazun Gasteiz hiria? Bai, ni ere ez dakit, azkenean ni Gasteizen jaioa naiz, baina Haurtzaro eta Gaztaro guztia Iruñan egindakoa, eta gero ikastera etorri nintzen, eta bertan geratu nintzen bizitzen, Aekan lanean hasi nintzen,
Alabedi irratian hasi nintzen Hirukortxe irratsaioa egiten, musika irratsaioa, eta horrez ezagutu nuen Aekaren eta Alabedi irratiaren artean engantzatu ninduen hiriak eta giroak eta herri mugimenduak eta hor geratu naiz, beraz nik ezer txarrik ez dizut esango. Badago betikoa, ez da dena urre, jakina, baina bueno, Gasteizen ez dakit. Garai hartan gainera, bueno, eta oraindik ere, prepandemia ari naiz, eta duela 10 urtetik ere, kontzertu pila bat ikusteko aukera zegoen, niretzako zen Jaldoradora joan, edo Jimillasera, edo Parralen aste arteetan. Gaztetxera, Ibuotx zegoen, Goran egiten ziren, bueno, ez dakit, tabernak, gaztetxea, giro hori eta kontzertu asko ikusteko aukera, beraz niretzako perfektua zen, eta da, momentuz oso gustora bizi naizen. Eta bultatuz pixka bat zure zereginera, sortzaile, musikari bezala, kultura posible da, askotan entzun dugu edo hashtag hori bere erabilita. Badago halako beldurra antolatzaileen aldetik edo erakundeen aldetik, eta nik ez zaitut jarriko sektorearen bozera male bezala, baina posible badaude egoera zail honetan oso arbitrarioa dian neurriak, eta kultura posible dela erakutsi da toki askotan, eta eraberean beste toki askotan, eta batez azkeneko 2 hilabetetan noleteko atzerakada bat emanda, eta badirudi kultur jardueretarako ateak lehendik oso itxita bat zeuden bagoen gehiago, ez. Zakite nola egitea daukagun ate horiek zabaltzeko. Egiten ari zen, ez dakit, badaude moduak eta badaude proposamenak, eta argi eta garbi era seguruan, edo beste gauza asko egiten diren bezain seguru edo seguruago egin daiteke. Hori, dakigu. Gero badago beste irakurketa bat ere, sartzen dena kontzertuak sartu ditugula gaueko aisialdiaren segmentu berean, eta nik uste hortik ere etorri daitekela, eta igual erru pixka bat ere izan dezakegu, ez dakit, bihurtu ditugulako igual kontzertuak kultura ez den zerbait momentu batzutan, edo jende batek horrela ikusten ditu. Edo jende batek horrela ikusten ditu. Gaueko aisia, jaia, desfasea, ez dakit zer. Eta pixkat irabazi beharko genuke terreno hori eta aldarrikatu eta kultur jarduera bat dela. Jakina nire gustatzen zait zerbeza pare bat hartzea kontzertu bat ikusten, baina kultur jarduera bat izaten segitzen du eta egin daiteke 1000 eratara, ez du zertan izan behar honek bakanal bat, edo bai, baina garai hauetan ez, eta egin daiteke bestera batean. Eta hori, nik oso argi ikusten dut, baina... Bada halako giro bat ezezkoan, ez da horrek eragiten du udaletxetan eta antolatzaile ganez. Bai, eta beldur hori zuk antolatutako zerbaitek izatea... Erantzule izatea gero. Erantzule izatearen beldur, inork ez du izan nahi erantzule, orduan inork ez du zer egiten edo inork ez da ausartzen antolatzera. Eta antolatzen dutenek ez dute erantzule izan nahi. Bueno, Jon Basaguren, Izaki Gardenak bakarka emanaldi asko egin dituzu. Bai. Taldean asko ere. Behar bada, eniz pintxaten herrialde handiagoetan eta beste kultura, antzeko kulturetan ibilbide hori edo antzeko hori, paralelismo hori badaola musikari askotan, ez talde baten jotzen dut, baina beroin nire biratxoak egiten ditu bakarka, hemen oso herri txikia gea, baina zu bietatik edaten duzula esan genezake, ez? Bai. Arrazoiak agerikoa dira, aretoa, tokia, baldintza, baina baukazuzuk noiz edo zergatik, irizpide batzuk bakarka joteko edo taldean joteko Jon? Bai, batez ere hori aretoaren arabera edo lekuaren arabera, jendearen arabera, batera edo bestera. Eta jakina, aurrekontua eta baliabideak eta azkenean 5 pertsonako banda bat gara, Izaki Gardenak, eta batzutan ezin da talde osoarekin joan, eta aukera hori edukitzea bakarka joateko.
Eta aparte, ni hasi nintzenean gitarra akustikoa jotzen, nire ametsa zen, ametsa edo, igual oso helburu xumea jartzen dizkion eure buruari, baina nik nahi nuen taberna batean joal izatea, ni bakarrik gitarrarekin. Etortzen nintzen 7 pertsonako metal talde batetik. Eta orduan, nahi nuen txikira jo eta gitarrarekin, gitarrarekin joan alizatea tabernetara eta jo. Eta hasi nintzen horrela, orduan gero lehenengo maketa grabatzera joan nintzen, lehenengo EPA grabatzera joan nintzenean, hasi nintzen instrumentuak sartzen eta bihurtu zen Izaki Gardenak, talde izena jarri genion. Baina azken finean hau guztia dator hortik eta orduan noizbehinka bueltatzea horretara eta ikustea nik bakarka ere defendatu ditzake dela kantu horiek, ematen didate, ez dakit denari zentzua ere ematen dio. Ze hori da hasiera eta konposatzen dudan modua ere bai, orduan gero hortik aurrera datorrena taldearekin egiten duguna, baina bi. Ondo. Taula gainean nahiko genuke, baina ez da posible izango oraingoz, baina entzungo zaitugu, ez? Zidorrean irratsaioan. Denboraldia, elkarrizketa argitaratzen dago denboraldia hasita dago. Oso saio interesgarria, eta nik behintzat askotan ibilgailuan kotxean noala, oso atxigin handiz entzuten duten programa da. Eta gainera zuk feedback hori ere bilatzen duzu, ez? Entzulen aldetik, saren bitartez. Bai, bilatu beharko nuke igual gehiago. Ez dakit, kostatzen zait ere sare sozialetan eta jendeari gauzak eskatzea edo galdetzea eta, ez dakit. Baina egin duzunean ondo atera da, ez? Bai, jendeak erantzun du eta nik uste jendeari gustatzen zaiola, niri gustatuko litzaidak erabiltzaile edo entzule gisa ere, bai, orduan, horre, bai, egia esan irrati urte honetarako hori daukat pixkat buruan, hori sustatzea ere bai, ze, FM-ez aparte edo momentuan entzuteaz aparte, beste modu hori entzutekoa Zidorrean, streaming bidez edo parte hartzekoa espada zuzenean entzuten, proposatzen kantuak edo hitz egiten musikaren inguruan, nobedaden inguruan, zehari den egiten. Eta izaten pixkat eskaparate bai Euskal Herrian eta bai Euskal Herritik kanpo egiten diren gauza berri eta igual beste leku batzuetan horren besteko bozgora jurik ez duten horiei. Ikasteko ere bada, behar bada? Bai, zalantzari gabe, musika asko entzuten dut eta horrek eragina du nire musikan, baina ikaragarria, ez dakit, asko zabaldu dizkit belarriak nik uste soinu aldetik, produkzio aldetik eta beldur batzuk kendu ere bai, eta saiatu igual juizioak ere. Bai, eta gogoz nago probatzeko soinu desberdinak eta ez dakit, gero gelditzen da, bai, sartu duzu gitarra bat, pizka bat, distortzio diferente batekin, baina kantak iguala dira, baina, bai, bada oso divertigarria eta bai. Ondo, zekel Euskal Herrian barrena, toketxo bat egiten ari zarete Izaki Gardenak taldearekin, pasaguren ere bada norbait. Ertainera, nun ikustiko dugu taldea, nun ikusi nahiko zenuke, zein egoera? Eski oso ambizio txikiak ditut, ni orain, taldearekin hasi nintzenean helburua hau zen, orain disko honekin egin dugun bira moduko bat egin ahal izatea, ez dakit, taldekidei eta gurekin lanean daudenei baldintza duinak eskaintzea. Bai, duinago izatea gustatuko litzateke, baina zerbait eskaini ahal izatea eta gustora jotzea kontzertuak, jende baten aurrean, gu aditzera etorriko zena eta goxo egon. Eta hori lortu dugu bira honekin, beraz, nik horrela jarraituz gero, jakina saiatuko garela gero eta hobeto egiten, eta diskoak hobeto, eta kontzertuak hobeto, hori oso autoexigentea gara, eta jarraituko dugu hortan lanean, baina kanpora begira bezala helburu horiek aber lortzen duen jende gehiago etortze, etortzen bada bikain, joko dugu leku handiago baten, ez dugu bateria arazorik, baina oso pozik nago.
Gure bai, plazera handia izan da Jon, eskerrik asko eta zorterik onena. Ni esker, oso esker. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.